Bueno, nik uste bakoitzak bere bidea edo bere ritmoa daukalako. Ni harrituta nago Kataluniak hartu duen, ez dakit, prozesu horrek hartu duen abiadurakin. Zatik, da gaina pentsatzen dut, abiadura horretan edo prezipitazio horretan dagoela estrategiaren gakoa. Ze bestela ez dut ulertzen. Kataluniak pauso batzuk eman behar ditu, eta nik uste belaunaldi batek, politika egintzen dauden Artur Mas eta gainentzeko hauek esan dutela, bueno, mutilek edo aurre egiten diau edo hemen ginuko gaitu, guk gehu. Orduan, beste batzuk etorriko ditu, guk porreto egite baldin badeu, hori gainditzea edo atzaberriz martxa jartzea. Eta asmatu ezkeo, ba, Kataluniak izango du bere tokia Europan, estatu bezala. Baina hori prezipitatzen nahi dira. Nik ez da esan nahi prezipitazioa txarra denik. Zatik esan dute, estatuari denbora emate baldin badiogu, atza berriz buelta aurkitukoik estatuak. Eta horiek esan dute, ekonomikoki, ez dugu irteeraik, estatuak ez dauka guri hitzarmen berri bat proposatzeko ez asmorik, ez aukerarik, orduan zer egin behar dugu. Da, hemen, nik uste, goibindikan, errespetu handia egin begiratzen nahi gara dugu. Baita ere harri duraz, nik bintzat aitortzen dut, nani prozesua jarraitzen nahi naiz. Eta hango informazio badaukagu, eta behaiek ere badute gure berri. Orduan, bere niretzako harri garria izan da momentu honetan alderdi sozialistako PSC-ko jende batek, edo katalanista izan da bai, baino katalan abertzale izan gabe, esaten dizutenean, ba, eske aquí ya independencia no solamente se dice en catalán, se dice en castellano. Horrek ez, azaltzen dizu, ja, filosofi bat, eta geho, zera, taxista batek beti, taxistak aipatzen dira, baina hala izan zen emakumea gaina, esatezu. No nos pagan, y tampoco nos quieren. Entonces, para qué necesitamos España? Orduan, oso eskema simplea da. Baina horrek sendotasun bat behar du, eh? Zatik zuk alde bakarreko ba, soberania edo independentzia larrikoen bat egiten dezu, eta gehurrengo unean eutxin behar diozu, eta hurrengoan, eta hurrengoan, eta hurrengoan.